zer moduz, gaur astea aurrera dijoa, gu hemen gabiltz, kontentu, pozik, kozinatzeko gogokin, gure lana baita, eta gustora hartzen deulako, eta gehiago errezeta politxak dauzkegunean aurretikan. Bai, gaur gainera landua ekarri zuko dago lana, ez? Gaur lan egiteko gogokin etorri naiz, kasu honetan izango da oilasko bularki batzuk, non betegarri bat egingo dioten, eta oso goxoa gelituko da, gero egingo detena da lotu, laberan amaitu, eta beste alde egingo detena izango da ere bai saltxa bat. Beraz, izango du bularkia, izango du betegarri gozo bat, eta ondoren izango da saltxa politx bat. Beraz, lana aurretikan badauket, nik badakizuk ere lana baduzula, errezeta politx bat. Ez sarmintzez. Netzako astearteak ez ezki gustatzen da, orduan alpertut etorren naiz. Eta ingo izudana da, olako paella askar bat, konserbatako honek, gaur egun egia da, konserba oso ona dauzkagu Euskal Herrian, eta horrelako konserbatako potoak hartu eta horrekin paella bat ingo du. Itxaski paella askar bat ingo du, gero olako ali antzekoa gainetik botako dio, eta listo. Osea, errezaldera, nerea gaurkua, bueno, papelik eta boligrafoik ez dezue berrezertako. Batu lasai zigor, nik geratuko naiz eta hemen lanian, nik gauza asko dauzkete egiteko, zuei erakusteko, eta begira ikasi eta ikusi. Betegarria egiteko, txalota eta baratxuria sueztitu, ziazerba gehitu eta erregozi. Ondoren, gaztarekin ondo nahaztu eta epeltzen utzi. Oilaskoa betetzeko, iriki bularkiak liburuan, jarri betegarria, bildu eta lotu. Gorritu oilaskoa zartaian olioarekin, alde guztietatik gorritu arte eta laberatu ondo egosita geratu arte. Zartagi berean gehitu ardo zuri zurrusta, txiki bat, salda, ziapea eta gurin pixka bat. Amaitzeko, zerbitzatu oilasko betegarria saltxarekin eta honegin. Beraz, ikusi dezue elaborazio desente ditxula, baino errexak egiteko. Eta horretarako ni betegarriarekin hasiko naiz. Zer egingo detena? Izango da, hemen baratxuria hartu, iriki, garbitu, txikitu, brunasean, oso txiki geratu arte, eta ondoren tipulatxa, hemen dauket tipulatxa, garbitu, zuritu, txikitu, eta dena ondo sueztitu oliba olioarekin. Eta gero dauzka, ziazerbak eta gazta. Hori da, ziazerbak eta gazta. Hori izango da betegarria. Klasiko handi bat, hemen betegarri moduan, guk egun batean ingen dituen, gainera, zure gremiari ere kutzen dio, eta oso goxua eratzen da. Ingen dituen, iztarrak izan zian, baina, betea, oilasko betea izan zen, turroiarekin. Turroi biguna hartu, eta azkenean gazi gozo ikutu hori, eta fina, gutxi jarri genion, eta oso ondo eratzen zen kombinazioa da. Eta, bateon batek oraindik etxian izango dolan turroi bigun pusketaen bat, ero oso bat gabonetatik sobera, intzazue hau, probatu, eta gero ez da egiten genio nolako saltza bat, gero esne gainat erabiliko duen ez moduan, hartu eta horri kaba pixka bat, kaba lurruntzen duzu, garai batean egiten ziren saltza gehienak guk asko egiten genituenak, izatezan gorritu sartai batean, berdizan arraia zein haragia, gero, txakolina erabara zan, txakolina botatzen zan, izaten bazan kaba erara kaba, pizka lurrundu, askatu horrazpikoa, eta gero esne gaina botatzen genion, irekin aldi bat eta saltza eginda. Eta hori izaten zen, oso gure 80. hamarkadako saltzako lakoak pila bat izaten ziren. Edozein edari, eta gero lurrundu eta pixka bat sartaian hor, eta gero esne gainarekin loditu. Saltxa asko egiten diran bezala, ez da? Ardo ikutsua, gero esne gaina, igual gurina ere badu, beste kasu batzuetan loditzerako gainean maizenarekin eta horrela, edo irinarekin eta horrela loditzen dira, baina ia saltxa guztiak azkenean hori daukat, ez da? Salda fuerte bat, zaporea izan dezan, barazkiarena, arrainena edo haragiarena, eta ondoren pixka bat loditzeko koipe ezberdinak edo irin pixka bat. Gaur, oilasko erabiliko du, eta nik uste dut oilaskoak gehienok, haragia dauzkaula natzen ditugula, haragi zuriak eta gorrien artean, ez? Eta oilaskoa zurien artean dago, nik uste dut zurien artean ere sartzen dugula denok untxia, indio jarra ere zuria, eta niretzako, eta hor batzutan nik pixka saltzeatzen ibili naiz, txerria ere zurien artean sartzen dut. Baina horregia da, ibili naiz hor pixkat begiratzen eta liburu batzuetan eta txerria bi aldetan agertzen da. Hau da, gorrien artean argi geratzen zaigu, behia,
behia, txala eronakoa, saldia ere bebai gorrien artean dagoela, gero eiza guztia gorrien, haragi gorrien artean dago, eta batzuk txerrikia sartzen dute eta beste batzuk ez. Orduan, nik, txerrikia batzutan alde batera bestea egiten dute, hor da mioglobina gehiago ero gutxio izatea. Mioglobina da kolore gorria ematen diona. Eta hor nik ikusi dudan, informazio batzutan ikusi dut, basurdea, dala, txerriaren lehen guzu gertukoa, bai izango zala gorrien artean, baina txerria basuria, eta bestatzuk gorrien artean. Nik hor dudan biak uste ditut, baina hor gehienok badakigu gorriak gantzero, koipe gehiago dauzkatela, horretik samurrauak badira ere jateko. Eta duela urte batzuk egon zan, gatazka handi bat, esaten zuten haragi gorria txarra zela, eta horrela ez dakit. Ja, gatazka hori nik uste dut amaitu dala. Nik uste dut txarra dela gaur egun jaten dugun neurrian. Nik uste dut lehen garai batean, haragia zen kapritxo bat, eta lehen zenbat eta zenbat eskontzatan oiasko ematen zen bigarren moduan. Oiaskoa lehen zen, ez dakit, no esaten goi mailako plater bat, baina Euskal Herrian oiaskoa, etzan, oioak ematen zizkizun arrautzak. Orduan oio bat hiltzea, oio sarra zanian, saldia egiteko erolan, bai. Baina bestela, arrautzak egunero ematen dizkizun, zerbait hiltzea, no esaten sakrilegioa zala, baina basta nolako kapritxoat, eta gaur egun nik uste dut gehien jaten dan haragietako bat oiasko izango dela. Bai. Seguruenik. Ni gehiena, etxean behintzat jaten dutena, gehiena hori izaten da. Oso ondo, nik hemen ja zartagia ingo dutena da berotu, horretarako, badakizu hemen txorienen osagai garrantzitsu eta ona ditugula, eta horietako bat umorea izaten da beti, baino beste bat, gure Urzanderen oliba olio virgina extra da. 0 kilometrokoa, gero Nafarra, bertan egindakoa, basarritarrei laguntzeko era bikaina ere. Eta tradizioa eta kalitatea bermatzen duen oliba olioa da. Gainera, aukera anitzak ditu. Hau da, gordin jan daiteke entxalada baterako adibidez, ala kozinatzeko, hau da, haragia, arraina, baraziak edo noski nola ez bizkotxo goxo bat egiteko ere. Así que, badakizue, mesedez, dieta mediterraneo falta ezin den osagaia da, eta nik hemen, beldurri gabe, txorrotada bat botako diot, baratxuria eta tipulatxa botako diot, ondo erregosiko ditut, eta errezetarekin jarraituko dut. Hemen batzuek esaten dute, bizkotxo bati bota behar zaio olio fin bat. Zegur ze bizkotxo, badaude, gaur egun gainean saltzen dituzte, oliba olio bizkotxoa. Eta horrek zapore izan behar du oliba olioana. Argi dagoena da, erabiltzen baduzue, oliba olio extra virgina bat, gutxiago bota beharko diozue, zapore berdina mateko. Hori da. Ez, besteak gehiago beharko luke. Igual, almendrarekin egindako bizkotxo bat edo horrela bada, eta nahi balma almendra zaporia izatea, beste olio baxu bat erabili. Baina badaude bizkotxoak olibarekin egindakoak, oliba zaporia edo izatea nahi dugunak, beraz, segun ze errezeta egin nahi duzun, gauza bat erabili behar duzu, ala beste, dena bezalaxe. Oso ondo, ni hemen erregoesten joan bitartean ondoren ziazerbak botako ditut, baino ingodetena aurreatzen joateko izango da gure oiaskoak, erditikan zabaldu ditut, hau da, liburuera batian, ingodetena da oain bi paperen artean jarri, hemen ditura paperak, eta kolpetxo batzuk eman. Kolpetxo batzuk edo golpe batzuk eman. Hau da, leun, lisu utzi behar dugu, eta, guk, jatetxetan ero izaten dute, harakinek izaten dute, espalmadera da erderaz euskeraz, ez dut begiratu, egia esan, parkai da zuen. Mailu moduko batzuk bezala xe. Mailu pala bada, lauki, olako, tamainonetako pala bada, pixua dauka, heldulekua, eta ematen diezu, eta hori zertako erabiltzen da, leuntzeko gauzak. Etxean zin arduzue, sartai bat, kasuela bat hartu, eta eman horrekin, badana leun. Hau erabila, hemen txorienen karpatxioak inditugu, behin baino gehiagotan, eta otarrainzka karpatxioa, gamba karpatxioa, azpizunana, ez? Ja, gaur haragi gorrietaz ari garen ontan, azpizun bat hartzen duzu, solomilloa, alduzuen eta finen moztu, eta lasai ez baduzue finegi mozten. Hartu, bi paperen artean jarri, eta emaiozue pixua daukan sartai batekin erolan, eta utziko duzue, fin. Nik ero egiten detena da, golpea ematen diodan bitartean gero ere ondo zabaldu.
Eta honekin, gero, ez da, crossfitera eta jutean eta, ez da, guk badauzkau lantaldean batzuk juten direla, eta gomendio moduan, nik esango nioke, horrelako errezetak probatu itzazu, hartu. Goizaldeko ordu txikitan ez jarri, ze guk izan gendun bizilagun bat, goizaldeko 3:00 garbigailua pasatzen hasten zala, lehen bizi izan ginen etxean Durangon. Eta zen ez, osatia, ez dira orduan, nik uste dut, etxea garbitzen jartzen. Eta honekin berdina. Eta golpiak emateko, Eta hemendik bizilagun guztiei, mundu guztian daude bizilagunak, igandia ero larumata erabiltzen dutela, goizeko 8:00 taladroakin, zuloak egiteko, aukeran mesedez, ez dakit, amaiak artero, itxoin apur bat, aguantatu, eta gero, saltaladroakin ez izatak egiten, erazte bitartean. Hori da. Baina ondo da, aserre balin bat zaude edo askatu nahi balin badezu pixka bat, aizu, golpetxo batzuk, kontu handikin, ze oso fuerte eman ezkero edo, igual hautsi egiten da, baina, bueno, golpe batzuk ematia eta hor, zure aserrea edo askatzia, hor ondo dago. Gaina, bigundu egiten di aragiak horrela, zuntzak apurtu egiten dizkigu, golpe horiekin, zuntzak apurtzera egiten duguna, lortzen duguna da, aragi hori ere, samurtzea, eta biguna jartzen da, bueno, baina, betetzeko, erresa hau, fin, eta ero barrutik kontutan izan, gero barrutik egin bar zaigula. Hau, sartaian bakarrik egitea, denbora asko ukin beharko zenuten, eta laberik ez badaukazu etxean, ez air fryerrik, tapa jarri, eta azkenean sartai bat taparekin, eta espadauka temperatura artein batean ere, hor, labean funtzio antzekoa ingo zan, horre sartaian bertan, ingo zan kosinatzen barrutik. Hori da. Hori esan da, haragi gorriak burni asko ematen digute, proteinak eta atzo Armintzek aipatu zituenak, haragiak txuriak zein gorriak, proteina iturri garrantzitsua dira, eta esan dago, gorriak burni gehiago daukate, zuria baino, baina gantz gehiago ere badaukate, eta zuriak gutxia daukate. Egunerokotasunean ero, hor badakizu, hor agertzen den hori dietaren hori platerra orekatuan, haragi ez da egunero jan behar da zerbait, astean 3-4 aldiz ero janda, eta gero, askotan, haragi hori nola prestatzen duzun, aldea dago. Adibidez, zerbait gehitzen balin badizkiogu gure errezetari, ez da, hemen nutrizio aldetikan, bai vitamina, mineralak, danatatikan dauke. Eta zerbait ikusten dituzu pilo bat daudela eta botatzen duzu pilo bat zartagi berea, baina ikusten da, sua hartzen dijoan bitarten, temperatura hartzen dijoan bitarten, dauken ur guztia askatzen dijoa, eta gero gelditzen da ia ezerretan. Ezertan. Beraz, ikusten duzu, nila pixkanaka banijoa, hemen daukaten gatza ingo detena da pixka bat birrindu, ondo nahaztu nire osagaiekin, eta betegarria prest izango nuke. Oso ondo. Hori esan da. Bakizue, azken aldian txorienen saio berri bat estrenatu dugula, atzo txuleta pasatu nizun. Eta txorienen behin deitzen da saio hau, eta zuek ere parte hartzea gonbidatua zaudete, gaur Euskal Oioa izango dugu, holan, galderak, Euskal Oioan inguruan joango dira gaurko galderak. Orduan, venga, Armintz, prest aldaude, konometroak prest, az gaitezen. Euskal Oioaren zenbat barietate daude? 7, bat provintziako, 3, ikurrinaren koloreak, bezala, txuria, gorria eta berdea, 11, hau da, pila bat, oraindik zenbatu gabe dauzkat, 11, eta 5, gorria, marraduna, lepasoia, zilarra eta beltza. Tik. Galdera eta eman izkiazun erantzurengatik azkenekoa esango nuke. Oso ondo, baina Armintz. Egunean behin denbora da supergarrantzitsua, tika bota berra. Nik horrela jokatzen nun, nik erantzuna ikusten dituen ze erantzun mota zeuden, eta igual batzuk esaten, hau ez, hau bestia honen atikan esan du, eta nola erantzun guztiak esan dizkiazun azkenekoan esan dut. Nik usten dut, horixe edala. Oingoan askarra botako zuz, nik uste dut... Gutxio pentsatu beharra daukete, ez da? Bai, askarra esan behar, Bi, zein da Euskal Oioaren dieta nagusia? A, bakailaoa, tortilla eta txuleta sagardotegiko menua. B, zizareak, artaleak jaten dituzte karagarra, garia eta oloa.
belarra eta lastoa ere, hori C izango zen. Eta D, hau inok ez daki, arrautzak, ze antza jenteak ez daki, baina kanibalak dira oioak. Zein da erantzuna? Sagardotegiko menuarekin eta bigarrena B. A ber, Armin, ni trukoa kontatuko duzu. Egin behar da, zeitua, ni bukatutakoan esan B, eta vale. gero jorratzen duzu. A ber, zenik, vale. ez dut Hori uste... hori etzion argi. Hasieran esan behar da. Alesek iraziko dizu. Osa, Alesek zeituen esan du, B. Hirugarren galdera. Ezaugarri hauekin zein dagokio, ezaugarri hauetatik zein dagokio Euskal Oioari. Euskaraz egiten du txio. Bai, seguru. 30 arrautz erruten dituzte, aldiko, hau da, egunean 30. Egunean, vale. Bai. C, belarritxo gorriak eta azalgo horia daukate, eta D, Indonesian du jatorrea. Belarritxo gorriak, eta, ez? Eta azal horia. Eta azal horia. Oso ondo. Bai. Eta bain ja, nahi oso komentarioin bat, zer... Eske beste erantzunak oso, eske erresa guzten ari zara. Bestela, igual, erantzunik ez balin bat zegoen, esango nizu, a ber zein den, Baino... Ba, bueno, Euskal Oioa markadetan horre, bueno, egonda urte batzutan erdi galduta, eta zorionez, bueno, ba, hasi ziren lanian, eta pixkanaka berreskuratzen ari den espezia bada, gero eta, bueno, ba, zorionez nik esaten dudan nolakoetan. Supermerkatuetan ikusten badu, ja jendeak erosten duen seinale, tamales igual hori izan behar da, arategietan da bai ikusten duen, eta gaur egun, ba, bueno, balako superficie handietan ere Euskal Oioa aurkitzen dugu, eta, bueno, ba, ez dakit, baserriko oiasko ero janduena gero badaki, haragi zapore gehiago dauka, gogorragoa da, azkenean, aske dagoen animali bada, aske bizi behar du, honek arauen artean hori da, eta ez da, ba, nik identiolan konparatzen dut, ez dakit, eizarekin, ez du eizak sentitzen duen estresa eta hori, baina bada animali bat, jabugo txerria bezala, aske dagoenez, kirola egiten du. Orduan, bere haragia eta hobea da, landutako haragi bada, eta ez da, geldi, ez dakit, oiotegi batean geldi dagoen oioa bezalako, ez? Orduan, bueno, bertakoa eta kalitatezkoa, orduan, jantezagun. Hori da. Bueno, nik bitartian, ikusten duzu, nik galderak entzuten, galderak erantzuten, eta bitarten kozinatzen. Gero gizonak ez dakitelatik gauzea batera. Hori da. Koste ite zaitez, entzun, erantzun, kozinatu. Baina, bueno, hemen txegoaz, bagoaz aurrera, betegarria badauket, ja, oiaskoa ondo zabalduta dauket, betegarriari ondo garbitu dut zartagia, ze gero bertan, ingo detena da, oiaskoa ondo gorritu. Oso, ondo. Beraz, betegarria. Zartagi berdin erabiliz, gero jenteak ez esateko, sukaldariak zartaginero, katxarro pila zikitzen ditu. Hori da. Hori ere bada, Bai. Batzutan, eta gertatzen. Baina olaxe. Gero garbituko dugu eta listo. Bueno, nik aldera gehiago dauzkat, Oio kontuekin, baina ja ez dira Euskal Oioan ingurukoak. Hau gagian ez dituzua jakingo, venga, ba. Euskal Herrian badago rantxera euskaraz kantatzen dituen talde bat. Vale. Nola deitzen da? A. Oilar beltzak. B. Perikikoko oioioi. C. Oilaskolariak rude boi. Eta D. Frigitu bat putaditos. Ondo egon goleo, lehenengo erantzunin beharret. Zein esan dezua? Oilar beltz. Oilar beltzak. Izenagatik... Bai. Azkenekoa ondo egongo litzake, baino... Eta hau beltza aipatu duzuna, eta hau... Bueno, galdera moduan otatzen, baina hau benetan bitxia da, badago Indonesian, oiasko espezie bat, eta hemen galdera moduan neukan, Ze koloretakoa da bere haragia? Gorria, txuria, beltza, edo hortzadar kolorea? Hortzadar kolorea, publitxe izango litzake hori. Beltza? Beltza dena, bere luma guztia beltza da. Azala beltza da, eta haragia beltza da. Beltzetan? Beltza. Eta jangarria? Noski. Izango da, ez da? Gizakiak mugitzen den guztia jan izan du. Hau benetan ikusgarria omen dela, oiasko, eta, bueno, hori, bitxia dana da, mutazio baten ondorioz, bere gorputza sortzen duen melanina ohikoa baino handiagoa da, eta, beltza dira, edo, ostras, imaginatu, zer izan behar da zu, handi jun, arategi batetik pasa,
eta oioaren forma, eta ikusi eta holan belbetza eta esango, hau zer. Osea, lumatuta gero, lumatxoren bat, hor bakizu guk etxean lumatuta gero, lumatxoren bat geratzen zanean, bueno, sopletia hartu eta sopletia jo nintzai, pasatu ina, sopletiarekin pasatu ina. Horrek ze zapore izango du? Normala, oiasko... Bai. Bueno, a ver, hemen nik egia da oiaskoarekin, bueno, baserrikua izatia, ero bestea txuria, bueno, zapori ez da gehiegi aldatzen da, hemen. Bai, baina kolore beltza izan da, ez da... Bai, igual ikusita gehiago, ez? Ez dakit, kontua da, behiratu duala, interneten sartu naiz da, erosi oiasko beltza. Eta? Nikolako, erosi daiteke? Ke ba, behitu, datorren asterako, astentarako, no, ez datorren asterako, ez astentarako, idatzi dut errezeta bat. Katu sopak, lasai, katurik ezkoa zela prestatzen. Lasai. Katu sopak dira Andaluziako sopa batzuk egiten direla, gure berakaz sopan antzekoaz, maratxuri sopa, baina daukana ezberdintasuna da gero bukaera motatzen zaiola. Arrautza irabilatua gazta birrinduarekin. Orduan da, ogi sopa batzuk berakatzakin, eta ero botatzen zaio arrautza eta gazta hori. Ondo nahazten da, eta nik hori liburu batean aurkitu nuen, zarra eta ero, interneten sartu nuen, nik olakoak saltzeatu egiten dut. Bueno, jarri nuen erderaz, sopas de gato. Eta dana zien potetxoa katuentzako janariana. Eta nik, eta gero jarri nuen, receta, sopas de gato. Eta orduan bai, horra gertzen zaizu informazio, hainbat eta hainbat varietate ezberdinak gero hitz egingo du, egiten dugunean, ze batzuk piperra eta botatzen diote, bestatzu tomatea eta, baina, bueno. Nik ezagutzen den jendea, katua dastatu duna. Hemen antzinako errezeta, nik liburuak pila bat ditut, bat erabili gendun zala Euskal Amonen errezetak. Hor, nik 3 rezeta aurkitu ditut katuarenak. Leheno kontsumitzen zela. Katua gixatu, gerra ondoren, beste jatekorik ez zegoenean, gixatua, errea, eta 2 errezeta gutxienez ikusi ditut, eta bat arroz batekin izan dago. Bueno, a ber, egia esan gero, gehiago da, kulturala ez da zaporia, baina zegero zaporia igual, nik ez dut inoiz dastatu, baina izango da gehiago igual, oiaskok, zaporia, eta horrela, lenguan igelaren hankak dastatu benituen, eta ez dakit, gehiago da txokia ez da, kulturala, gero zaporia daukana baino. Bueno, ni hemen burrukatu naiz desente nire oiaskoarekin, betegarriarekin, baina, bueno, lotu dut, ingo detena goain izan da, olioa berotu, ondo berotu, ingo detena izango da gorritu, eta bitartean nik ja labea pres dauket, beroa dauket, 180 gradutan jarri dut, beraz, gero, labian amaituko dut, baino hemen nahi detena da ondo gorritzea. Eta ja, hortxe dagoela, oain ingo detena da, pixka bat, gatza eta piper beltza botako dio. Zuni bezalako zara, Hau da, juten zanean opari bat erostera, esaten dizuten, bildu ingo izuta! Bildu! Bai, bildu. Bai, osea, ni aztena izen biltzen eta horrela, desastrekoa. Gero beste gauza batzutako una, baina egia da, gauza horietako... Atzo bakizu zerra itortu zigun. Hore idazten duela, eta letra txukuna dauka, Txokolatea nola maukak aipatu genituen horrek kanutilloak egiten direna txokolatearekin idazteko da, letra hobea daukala txokolatearekin, boligrafoarekin, baino, hori benetan esaten dizu. Hori benetan esaten dizu, ze nik usten dut gero askotan boligrafokin eta horrela idazten detenen, gertatzen zaidana da, ez detela atentzioa prestatzen. Orduan idazteagatikan idazten dut eta ia beti kriston letra txarrarekin idazten dut. Baina txokolatearekin idazten den norbait, beti izaten da, norbaiten urtiak edo zorioteko. Eta orduan bai kriston harreta jartzen dut, eta txokolatea gainea dauke letra bakoitzero, ja ikasita dauket nola egin, eta ateratzen zait, hobeto letra horiek txokolatearekin, boligrafoan baino. Nik eskari badaukat, oporretan juten bazara, niri mesedez eskutiz bat, ni oso eskutiz zalea naiz. Idatzi dazu eskutiz bat, txokolatearekin mesedez, eta hori, bueno, irakurri ez da dira gaurri, baina ondo miaskatuko dut, eta hitz bakoitza disfrutatuko dut. Bai. Oso ondo, ni hemen aurrera nijoa, ingo detena da, pixkat, korritzen utzi, ondoren, hemen unera pasako dut, hemen labian egingo dut, eta ja, bueltatu, eta saltxa bat egingo dut, oso azkar egiten dana, esne gaina gure saldarekin, ziapea eta arrotxuria izango duna, eta platera amaituko dut. Bueno, lagunok,
ja labea ia prest dauket, minututxo bat gelitzen zait, ez askoz gehiago. Eta hemen ingo detena ia da saltxa azkar bat. Ardoa bota diot, ondo lurruntzea nahi dut. Vale? Bero dago zartagia. Eta pixkanaka beste osagaiak nahazten joango naiz. Kasu honetan, esne gaina. Vale? Zaporea izan dezan, tekstura izan dezan, tekstura hartzeko, ikusten duzu ez da? Geroz eta gehiago lurreuntzen danen, geroz eta tekstura, ikusten duzuen bezala, gehiago hartzen du. Bai, loditzen jungo da hori. Bai, gero saldarekin jolasten duzu finao ero lodiago, ero. Hori da. Nahi izan ezkero. Gero, salda hementxe ere berua dauket, orduan pixkanaka botako diot. Vale? Vale? Eta zaporia, zer da hori? Ziapea, ez? Ziapea botako diot, ziapea eta ere intxaur moskatua, bale? Vale. Zapore, ikutsu berezia emateko. Beitu, oiasko kontua dauzkagula, hemen. Oiasko batek ies egiten badizue, jarraitu diozue. Ze Turkian, gizon batek bere oiaskoa jarraitzen, halako atzetiz, zulo batean sartu zen, eta bakizu zer aurkitu zen? Bere arrautzek la edo? Ez. Lurrazpian izkutauta zegoen herri bat. Herri oso? Herri hortan 20.000 pertsona bizi izan ziren. Tolosan bezala? 20.000? 20.000 zaite Tolosan? Ostra, Tolosa hundia da. Tolosa bat? Tolosa... Imaginatu hori lurrazpian aurkitzia, Bueno, txikiagoan izango zen, baina, astarnategia aurkitu zituen, lehenengoak, gero hasi zienan, hor arkeologa joan ziren, induzketak egon ziren, da, atara zuten, gutxi gora era, 20.000 lagun bizi izan zirela herri hortan. Nik oiasko atago ez bitartian, Aberre, behiratu olako astarnarik ero, harririk ero zerbait aurkitzen zuen. Bera bakarrik dau, Bera bakarrik? Bakarrik jarraitzen du. Eta ez dago bera bakarrik edo zein gauzakin. Dago burnizko kazuela batekin. Burnizko kazuelak, itzein dugu legonen baten. Etxian, gustatzen bazaizuelan kozinatzea eta ondo etortzen diren kazuela dira. Bai. Ikusten dezuen ez dago bat ere hotza, Bueno... Ostra, hori labetik atera eta hotza egotia hori gogoratu. Imaginatu. Hala ere, hotzak kozinatu egiten du, Hori gogoratu, izozgailuak ere kozinatu, erabatera kozinatu egiten duela. Ez da guk ezagutzen dugun kozinatzea, baina, ikustea bestegirik ez dago, 8.000-koetan ibiltzen direnen batzuen hankak nola, behatzak nola geratzen diren, beltzak eta horrek ematen du erdi kozinatuta duela, danak, erreta, erabatera, ez? Eta batzuk joan ziren Himalaiara agian 52 batekin, da 40 batekin bueltatu dira. Eta bat baino gehiago dago horrelakoa. Ondo, ni ja hemen ia dena prest dauket, ingo detena da oain medaioi edo, xerra batzutan moztu, eta ja plateratu orain. Ikusiko dugu hauek ondo kenduta, zer moduz gelditzen den barrutik, zer moduz geratu den, ea ondo egosita geratu den, zia zerbak ere, hementxe. Hau da, zakarrontzira. Armeitzi, usten diazu gauza bat egiten? Zer nahi dezu egin? Beldurra ematen diazu. Saltza hau botaldugu ona, eta hemen horko zukuak erabili. Ez dakit, barrura. Ekusi etor bor desaten nahi. Ni bitarten xerrak egiten joango naiz. Bago ze sustantzi, behitu lehenko, salda pixkatekin, ze sustantzia doan hemen bitu, Bai, dena ondo askatzeko. Bai, holako gauzak eta azkenean detaile txikia, ingen ituen lehenko astean, ez? Barrengorriak eta faisana ingen unean bebai, kasuela hontan bertan egin genuen da. Kasuela hauek burnizkoak eta onartzen dute. Orduan, hemengo zuku guztiak baliatu egiten ditugu, azkenean, oiaskoan zaporea da nahi duguna. Eta, holako detailetxoak, nabaritzen dira. Hori da, eta ikusten dugu oiaskoa ondo, egosita, ondo gelitu dela, ze askatzen du bere zuku guztia, Kortxategi, zuzer zara, paparzalea edo iztarzalea? Ni iztarzalea, normalian, Bai, hobeto kremoso, kremoso ez, baino egia da, xamurrago gelitzen dela, bai. Beraz, latertxo polit bat, hementxe adibidez, venga. Ingo detena izango da, ondo zabaldu, oiasko guztia, bai, barrura, ikusten dezu ez, ondo eginda gelitu dela, zia zerbak ere prest eta goxo, eta gainetikan gure saltxa. Gurina pixka bat botako diot, zer baino lehen, gorputza emateko, barrura, ondo desegin dedazan. Epa! Eta erregabe, eskua gelituko zait, behatzi gabe gelituko naiz. Nia ez.
Hemen gozogintzan gertatzen zait, ia astero. Osea, hori gozogintzan bada gauza bat. Pilo bat. Bueno, lehen jatetxetan da, nik bintzan labeakin, mengo markak. Hor, zuko ikoak ero bekoak, ze labe, claro, suena... Goran, beran, hemen toki guztitan izaten ditut. Beraz, egia esan, inda nago. Ibiltzen dana gertatzen zaio, ibiltzen dana, ibiltzen diana maiukin da, hiltzei ematen, bueno, atzamarrak holan belztu daukengo dituztela, ez? Bat baino gehiago. Saltxa gainetikan botako diot. Hori da. Ia esan, honek gutxi behar zuen saltxa, Ze oso xamurra zegoen. Baina, bueno, nila prest ikusi dezue, errezeta, gauza desente zeuzkala, baina hementxe gaurko oiaskoa zia zerbarekin beteta. Beraz, orain bai, dastatzera, nahiko osasuntxua izan daiteken errezeta bat dala, ezta? Pixkat esne gaina eta gurina gehitu diogu orkoipe pixka bat badu, baina, bueno. Baina, saltzak enduta bestela? Hori da, bai. Zia zerba, gazta purtxo batekin eta oiaskoarekin. Ensalatxo bat aldamenien, erolako barazki batzuekin. Oso ondo gelditzen da errezeta bat. Oso ona. Eta nien izpa parzalea, bentan ona dago, Eta orain zer dator? Paella. Paella bat. Venga, paella dane, gustatzen zaizuela. Torri maira. Eta gaurko bigarren errezetako, bueno, ez dakit, protagonista handiena, arroza, eta konserbako itxaskiak izango dira. Hauekin ingo duguna da, honako itxaski paella askar bat modu honetan. Alde batetik arraiz salda berotzen jarriko dugu. Bestetik, lapiko zabal batean, txipiroia konserban berotzen jarri. Hauek irakiten hastean, arroza gehitu, ondo nahasi, saldarekin busti eta 15 minutuz kosinatzen utzi. Bien bitartean, esnearekin eta limoizukoarekin maionesa bat ingo dugu. Horri, perrexil zehatua gehitu, eta arroza erdi eginda dagoenean, zanburinak eta olagarroa gainean jarri eta zerbitzatu maionesarekin lagunduta. Orduan, bueno, hemen daukat, arraiz salda baita potekoa ekarri dut, Bai, baina horre badaude potekoak eta potekoak. Hau, bera, azkarra etxian ez, dana ja inda eta bakarrik erosi behar da arroza eta... Bai, bueno, konserbak erosi behar dira, baina... Noski, kontserbak etxean izan da eta horrela, haizu. Eta egia bitu honet txipiroiak tindan saltzen dituzte. Daude bestatzuk Amerikarrerara. Amerikarrerakoekin ere oso ondo geratzen da. Orduan, hau, listo, eta hemen ja badaukagu, holako paella batean oinarria izaten den, fritada hori, erregozi hori. Hori, ja badaukagu hemen behartan. Orduan, hau, ondo nahasiko dugu. Hemen daina dauzkat bi motatakoa. Dauzkat, probatzeko hartu nituen legunian batzuk, Daude, txipiroi osuak, txiki-txikiak, atzamarrekuak, eta ero besti hauek dira, atalka dagoena mostauta, honek pota, txokoan antzekoak, hoiekin ere balio digu. Hemen, etxean danak daukagu, kontserba, ez da? Nire etxean egaluzia beti eta sardinak beti. Batzutan gure etxean afari izaten da pikoteo. Hau da, zezina jartzen dut, gero jartzen dut. Urdaiaztiko pixka. Zezina salea, sardina, gure etxean zezina, sardina pila gustatzen zaie, eta ero humusa. Gaztuta? Sardina gaztuta... Oliotan dienak. Horrek gustatzen zaizkidu. Eta horrelako afari bat iten dugu hastian behin. Afari pikoteo, esaten dana. Ez dakit kaduzidadea edo zenbatekoa izaten dituzten kontserbak, baina nik igual etxean ditut kontserbak 3 urte, 4, badituztenak gutxien ez. Eta esaten dut, hauek onak egongo dira, ez? Oiek igual zakarrontzira, ez da? Egia da, kontserba pilo bat izaten ditutela, baina gero ez ditut erabiltzen. Zuri gertatzen zaizun edo, ez? Ni bai. Zuk dena erabiltzen duzu? Ni dana, eta gainera erabiliala armairuan sarrak aurrean jartzen ditu, sarrak erabili. Hortan niko, bana ze tikizmikiza, Baina ematen dio tirtera dena. Tirtera ematen dio zeskinik batez, eta igual gabonetan edo horrela oparitzen dizkiat igual kontserba batzuk, eta konturatzerako hor daramatza lehengo urtetik. Eta ez dio tirterarik eramaten. Baina horregatik oparitu indizkizutelako. Zuk ordaintzen badituzu, beste ikus, eta orduan ez da dut, kostatu zaidanakin hau eno hausten galtzen. Hau janik beharko dut. Bueno, ikusi duzue, irakiten hasira arrozai 3-4 buelta hor egurra eman dio pixkat,
eta oin salda gehitu diot. Nik olako lapiko zabal batean hirukoitza botatzen diot. Estuagoa izango bazan, bikoitzarekin nahikoa izango da. Baina kontutan izan hemen, lurrunketa handia izango dugula. Ordan hau, 15 minutuan. Eta oin armintz, ingo dugu olako maionesa berezi bat. Berezi bat, arrautza falta zaizkizu. Eta gehiago izango izu. Arrautza barik esnea erabiliko dut. Arrautzai alergia dietenak esnea erabiltzen dute. Eta honekin gainera, ez dago, salmonelosierik izateko inungo arriskurik ez dago. Gero, bestaldetik, hemen dauzkat zamburinak. Bai? Zamburinan, ospina hauek dira, hauek di eskabetzean, ordan hor, ospin punta bat badoa. Gero, zaporea emango diona ere. Olagarroa oliotan. Olioa ere behar dugunez, olagarroak ere gure maionesai zaporea emango dio. Eta gero, nola ez, ni zitriko salea naiz, ospin bat erabilialko genuke, hemen, tanta botako dio, eta gero, egiten dugunia moduan maionesa bat, ekilore olioa, kasu honetan, nik oliba olioa ez, eta jungo gara, pixkanaka, hor sartu, eta arrautzan funtzio berdina egiten du esnea. Bai, eta ondo gelditzen da, ondo nastuta, ondo emulsionauta. Bai, oin momentu batean mosten bada zure kulpa. Bale. Beti bezala. Horretik izaten da, Eta oin, ekilore olioa, gatza. Ezin da falta, beti, olako maionesa batean. Eta ni botatzen diot, bota behar diodanan eren bat. Honi. Eta horri martxa eman. Martxa eman. Kontatzen digu, Alexek, badagoela afizio mota bat, kontserbaren non saldu egiten duten, ja, urte asko daramatzaten kontserbak, eta horrela xe daztatzen dute, hau da. Iraungita daudenak? Hori pentsatzen nuen, baina ez. Berak esan du, ardoa bezala xe, ez dakit hobetzen, baino aldatzen dijoala, eta salmentak egoten direla, duela, ez dakit, 20 urteko kontserbak igual, ez dakit, niko igual jarri beharko dut nereak saltzen edo dastatzen edo, ez dakit, nik uste duen igual txarrak jarriko zirela, baino ematen du ezetz. Hobetzen dijo aztela, pentsatzen dek, ez daukeat informazio asko, baino segun ze kontserba den eta horrela, igual propietate batzuk aldatzen direla, beste batzuk ez, horri buruz ere ikasiko dugu eta etorriko gara honekin eta informazio gehiagorekin. Baina gero bereiek jatzen dira, nik ze proposatu nuen duela 2 aste, zuk dastatuta dituzula, sardina horiek, arraio horiek, sustromina? Hori Suedian daude, ez? Bueno, da konserva bat, hango arrai txiki batena, pustuta daude latak, pustuta daude, eta zuk irekitzen duzunean, lehenengo ite dizunean, hor hartzidura gertatzen da barruan. Baina hartzidura oso fuerte eta potentia. Usaia da txarrena, ez? Bai, usaia da txarrena, eta ja zerbaitek oso gaizki usaintzen dunen, ez pentsa dastatzen dezunen esango dezula. Ze oixoa dagoen hau ez. Osea, usaia eta guztua batera doa. Eskutek emanda dijoaz nik uste. Bai, Egia da, nik behin probatu nunen, baskulinari negoenen, iriki egin duen, eta noski hori ezin da iriki klase barruan. Osea, etxe barruan ez. Balkoira. Ezin da, balkoira, nik jungo nitzak behintzat kalera, ez da balkoiean ere. Ze, honetan esaten dizut, kriston, arrautz, ustel, usain, kriston fuertea dauke, eta egitan esaten dizutela, hartzen dula, kriston zabalera usain txarra dena. Eta zu hemen ari zara, Alexek proposatu dena inguruan, hori ikertu behar dugula, hori txorien erakarri behar dugula, eta esaten diazu beste hori, kanpuan jarri behar dugula, pintzak izu durrean. Bai. Hemen danatatik egin behar dela, eta gustatzen zait, danatatik probatzea, eta naiz eta gero probatzen esan, hau ez, behintzat jakin, zer ez, eta ze, bai. Bai, orduan, hau dastatu duzu, eta zer? Nere gomendioa da, pertsona bat gezki erortze balin bazaizu, opari gisa sustromina ematia. Eta esautzen badu. Baina, benetan hor, ipideoen bat eta esaten dute kontu ziligarra, hau dago, pustuta, eta sartzen diozunean, latak irekitzekoa, horako kriston txorrota botatzen du, eta, kamisetara erortzen bazaizu, kamiseta hori boten behar dela. Eta orduan kontuz begieta edo ez erortzea, ze begieta edo salto egite balen badizu, nik uste dut hori arriskutsua eta dena izan daitekeela. Baizera. Benetan? Pentsatzen dut, porque horrek izan behar duen azido guztiarekin eta horrela, ez
dakit, ni kontu zibiliko nintzake, eta nik uste dut, ja, usain hori geldituko zaizula bestela zuri bizitza guztian. Ze hori kentzeko, proba da, baina benetan. Bueno, hemen, ikuste duzu, esnearekin, maionesa lodi bat, eitea badago, eta honek dauka ikutua konserbena. Bestela esan dako, esnearekin inbar baduzue, joan behar baduzue egun ematen ondartzara eta ensaladia errusiar bat eraman nahi baduzue, eintzazue horrela. Hala ere, esnea daukala kontutan izan, baina salmonellosirik ez zenuten hartuko. Eta gaur egun, UHUT, esnea, temperation, hori daukan hortan, ondo daude. Honi, perrexil pixka botako diot, geroko kordeko dugu, eta hoin bakarrik falta zaiguna da, gure arroza egin egotea, esan dako, 15 minutu izango du por, eta gero bukaeran, hauek, gainean, zanburina jarriko izkiogu, olagarro atalak, hauek egosita daudenez, bakarrik bere azkenengo minutuko bero horrekin epeltzea besterik ez daukagu, eta gure, itxaski paella momentu batean egin da dago. Ni holan gustatzen zait, pixkat krematxu, saldatzua, holako arroz abakantoa eta Mallorcan datatzen dituzena. Horre zola herria. Hemen bertatik jango Armitz. Toki askotan jaten da, toki berdinetikan, eta normalean izaten da egurrezko koiara batekin. Bako. Ona, kasu honetan ikusten dut hauek erabiliko ditugu. Bueno, perezila gainetik, eta esan dakoa, ikusten zuen, txipiroian horako paella batero eitea, ez da hain zaila, eta sustantzia handiduna gainean jarri izkio gero, honek gure olagarroa eta zanburinak. Indartxu dago. Argazkia. Hor, badau, sare sozialetan bat kozinatzen duena, eta beti holan kamisetan kriston tiran, eta ikusten zaio garbitzen gero holan eta muskulu guztiak. Fundamentu da hori kozinatzeko. Guk beste kozina bat ingo dugu. Guria... Tradizionalago, errexeagoa. Nahi bai holan agertzia, baina... Enfokatu trizez. Oida. Tatuaje bikaina, Osta, tatuaje bikaina. Eske estatu bat... gaur egun, kozinero izateko... Estatu batuetan nahi eta nahi ez. Ez du nahi jun estatu batuetan, Berua? Pixka bat berua. Hemen ez dakit zergatik, baina beti berdina gertatzen zaigu, Ateratzen naiz hemendik gaina, mingaina erreta, baina egia esan oso goizua da. Momentu batian... Arrozan espertoak ze esaten du? Arrozan espertoak esaten du, egosita dagoela justu puntuan, aldente hori dagoela. Zaporea? Bai, zaporea aldetikan ona dago, oso goizua dago, eta ikusten dutuen kontserbarekin egiten dela, oso errex egiten dela, eta goizua gelditzen dela. Zuenek ez dizu esango eta gaina lantaldeako indaztatuko du. Hau esan da, eskerrik asko izatea. Agur.